garik egin duela bikain, baina zuk ez. Programa honetako pertsonai zikin. Aizaten abiatzen da, eskusa galdu indezulako, así de claro. Zer nulotatik moztutzamos, Informea dauket, eta zuri ez ditu erakutsi behar. Agur! Gabon Euskal Herria! Gabon! Gabon eta ongi etorri baserriaren azken negutegira, iritsi da eguna. Eta negutegian gaude, azken negutegian. Programa berezia da, hemendik aurrera daukaguna, bufa, gauza asko. Esate baterako, ja dagoeneko aurreratuko dizue. Gaur, hemen, emititu gabeko irudiak ikusiko ditugu. Nolako irudiak izango diren, auskalo! Nortzuk egongo diren, nortzuk agertuko diren? Bueno, protagonistak agertuko dira, baina benetako protagonistak badakizue zeintzuk diren zuek zarete. Lehenek eta bain, eta ondo hasteko. Esker mila. Mile esker. Eskerri kasko Euskal Herria, igandero pantailaren aurrean, telebistaren aurrean egoteagatik. Eta batez be, baserriaren traola erabiliz, sare sozialetan, baserriaren jarraipena egin duzuen guztioi. Eskerrik asko eta txalo handi da zuentzat! Protagonistak dagoeneko hemen azken negutegian. Denok gaude, Ez. Irabazleak, txapeldunak, ofizialki, baserriaren lehen edizio honetako irabazleak zeintzuk diren badakizu, ezta? Eta ez daude plato honetan momentuz. Ondoko gela batean daudelako, eta agurtuko ditugu oraintxe bertan. Gontzal eta Gari eta Gontzal, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Leon. Bueno, txalo bat eurentzat ere bai, merezi dutelako, Gari! Esan. Txapelduna zarela? Txapela ospatzeko edo behintzat garaipena ospatzeko aukerarik izan alduzu? Bueno, ez asko, baina eske dauden garaiak egonda, alik eta hobekien, baina hoi, etxean bakarrik, osea que aberdana pasatzen dena. Etxean bakarrik ospatu duzut? Bai. Ospakizun, tristea orduan? Bai, ez da, bueno, ez dakit Gontzal, plato honetara sartzen zarenean ospakizun giroa aurkituko duzun edo bestelako giroa. Zenolako harrera espero duzu, ona sartzera? Igual zait, beroa. Beroa, bai, aklaratzeko hauspila daude eta, bueno, guztua sartuko naiz. Gustora? Bai. Bueno, Amalurrek esan dit, gauzak argitzeko gogoa duela. Zuk ere gauzaren bat argitu nahian edo, etorko zara? Argitu aklaratu nahian, bai. Igual hitzekin kontu hondekin ibilko barko gea gaur. Ara, nik... Porque hitzak geoprobak botatzi duzte alde batea. Probak aipatu dituz? Bai. Probekin altzatoz? Edo frogekin, edo... Kusiko dugu. Ez aurreratu. Bueno. Dagoeneko ja da tentsioan abaritzen dut. Amalur? Bale, bea proba batxu baino nike, bai? Ikusiko da, negutegian gaude eta zer daukaba negutegiak gogorrenak ere biguntzen direla hemen negutegi honetan. Zer gertatu da negutegian, baserriak duen bihotz honetan denetarik ikusi dugu. Baserrian. Gabon, eta ongi etorri negutegira. Ez diot erantzungo. Alna zuitzegin, Natalia, Zurekin ez dut izegingo. Joku zikina egin dutela alegia, bai. Galtzezun bakoitzen, beti eskusa azkuzu eta beti keja hoiten zate. Me cago en Dios, hostia, se osa atera bier, odola o... Zuen bikotean baserritarra norla? Ni. Ni azkenengo enborroi ikusiet, hola txapuza modu. Baserrira etorri baldin bazea ikastea, zergatik ez hartu aizkora? Ez dut ulertzen, zergatik pentsatzen duzun, nire hartu behar duzunik. Jose, decepzioa daukazu. Bai, bere burukit. Gari, zuk bazenekien araua urratzen ari zinela. Egia da.
Tentsioa. Tentsioa eta tentsioa, negutegian dagoena, eta azken negutegi honetan ere tentsioa ja dagoeneko nabaritu dugu hasieratik. Baina gauzak gehiago dauzkagu gau berezi honetan egin eta ikusteko. Baserrian zer gertatzen da, jarrera ezberdinak direla eta muturreko jarrerak ikusten ditut oraindik ere. Baserria ja bukatu, pasaden astean bukatu zen eta oraindik jarrera batzuk edo urruti daude elkarrengandik, horrezegatik eta ondo entzun gaur hemen azken negutegian lehiakide guztien artetik bi aurrez aurre eseriko ditugu hemen. Aurrez aurre, parez pare. Eta aurrez aurre eseriko ditugun biak oraintxe bertan, nortzu diren oraintxe bertan jakingo dugu. Azken negutegian, aurrez aurre eseriko ditugun bi lehiakideak hauesek dira. Gontzal eta Ibai. Ibai parrez, baina nik ez dakit urduritasunak sortutako parrea den edo... Ez, nik ez dauko beldurrik, osea, nik uste dute baserrixan, demostratu daula bakotxa zein izendan, ez? Eta nik uste dut baserrixan irabazliak baino sarixa daukiela, ez? Baserrixan irabazliak nik klaro dauko zeintzuk izan dien. Zeintzuk izan dire? Xabi eta Malur izan dien nire ustez baserriko Ofizialak ez, irabazliak. ofizialakari eta Gontzal dira, Ibai? Ofizialakari eta Gontzal izango dira, baina nik pertsona bat Gontzalek eukidaben jarreria eukitza eta, bueno, nik nire gauzak, klaro esaten da, nik ez daukot beldurri gauzak aurpegira esateko, eta ni faltzuk eixetan hasi biltzen, eta, bueno, ikusten da, ez? Ikusiko da, bakotxa bere lekuen geratuko da. Esateko prest zaude. Aurpegira, Gontzali, gauzak aurpegira esango dizkiozu. Nik aurpegira esan berrekoak eta esateko dauketenak bai aurpegira esangotzan. Entzuteko prest altzaude ere? Ni beti nago entzuteko prest. Oso ondo, bere ala jakingo dugu, eta ikusiko dugu, eta biziko dugu momentu hori. Aurrez aurrekoa, Hemen, azken egutegian. Aurrez aurre, parez pare, Ibai eta Gontzal. Baina, eta orain beste gauza bat esango dizuet, Nataliarekin hitz egingo dugu. Nataliari buruz hitz egiteko. Baina Nataliak ere hitz egin beharko du. Nataliaren kontrako kritikak izan dira baserrian eta baserritik kanpo. Bai, Amaia. Bai, Ainoa. Baina Nataliak hitz egiteko eta defendatzeko eskubide osoa du, eta lekua izango du, nire ondoan eseriko da. Natalia, prest? Asko. Gogoekin? Gogoekin, bai. Nataliaren kontrakoak badakigu zeintzuk dauden hemen, edo zeintzuk izan daitezken, baina aldekoren bat, edo Nataliaren alde egingo duen baten bat ere, egongo ete da. Alex Padilla, Gabon! Gabon, Claudio! Bera, azte jantzieten. Aber zer jantzi duzun? Bera. Ara! Ara! Euskal Txiolandiak indako meme bat, horren omenez, da bera, Natalistaren fanklubeko zuzendari bezala, gaur hemen onbar non. Natalista hutsa, zara, orduan. Bai, gaur hemen elkarrekin defendatuko deu, gaur Natalia. Bueno, defendatzeko behintzat lagunen bat edo behar du Nataliak, Karo, eta guk lagunduko digu, argudio desente ekarriko izkizuet gaur denon artean komentatzeko, Claudio. Bueno, bere ala konektatuko dugu zurekin, ea zenolako defentsa egiten diozun, baina haizu, egin duzun kamiseta, totala, Merchandising. Top, totala. Eskerrik asko Alex Padilla, txalo bat Alexentzat ere bai merezi duelako. Hemen ere nervioak nabaritzen ditu tentsioagatik izango da, Asunek, Ni nervioak de serie. Bai, baina hori da, de serie. Jaiotzen dira dauzkazunak. Hala eta guztiz ere, nervioak ere normalak dira zeren, hemen ere jokoan daude 1.000 euro. 1.000 euroko saria dagoela jokoan. Badakizu zuek, aukeratzen duzu zuek, zarete, azkenean hemen baserritar eta kaletar maitatuena, edo maitatuenak aukeratzen dituzuenak, ezta? Denboraldiko baserritar eta kaletar onenak zeintzuk diren, jakingo dugu, eta bere alaia
zerrenda horretan nortzuk dauden ikusiko dugu. Bai, hemen pantalla honetan daukagun zera erruleta magikoan. Bueno, boto gehien lortu dituztenak izango dira onenak, maitatuenak. Hoiek 1000 euroko saria eskuratuko dute. Baina, karo, boto gehien dauzkatenak onenak baldin badira, boto gutxien lortu dituztenak izango dira txarrenak. Jakin dezagun zeintzu diren zuen ustez, Kaleta Arreta baserritar txarrenak. Eta biesek honako hauek dira. Ez da jo. Baserritar eta Kaleta txarrenak, Amaia eta Natalia. Amaia. Zezango izut? Titulo bat badaukazu gutxienez? Bueno, titulo horrenei ez asko balio baino, bueno, egozaio. Kuriosoa da, Nataliarekin batera konpartitzen duzula, hori polita izan daiteke. Oso polita, bai. Lehenengoa juntzan, lehenengo kaleratu izan zan. Eta jendea ja ez dala akordatzen. Esan ibai, horrek esan nahi du? Ez du aukerarik izan demostratzeko. Hori da, azkenin. Ni bakarrik esan nahi dut. A ber, Andoni, haupa Andoni. Ni bakarrik esan nahi dut, gutxien botatu daudenak, biak talde urdinekoak diala. Ikustiko geixen botautakoak zeintzu dien, bale, Andoni? Nola azten den da, nola gauten den. Biak urdinak. Ea nola baitzen den gauza, ikusiko dugu nola baitzen den gauza. Hasi biak urdinak, baina ea nola baitzen den gauza ikusi behar dugu gaur. Ainarak esan duena, hasi besterik ez da egin. Baina, onjarbitarra nola datorren, eh? Argi haupatik ingo, esken ere bikotea, etzen gilerak zuen artekoa. Bai edu? Claudio, nik esan nahi dut ez nagoela ados, Natalia izan dela Kaletar, bai, Kaletar azkenean, la peor, hori... Txarrena. Hori da, txarrena. Nik honekin ez nago ados, gaua hasi besterik ez da egin, irabazleak. Ibairen ustez, oraintxe bertan berak esan du, ofizialak, Gari eta Gontzal direla, ja dagoeneko eurek tituloa daukatela. Kritikak ere euren kontra egin dira, bai Franco esaten du Asunek, bai, baina gauza bat esan behar dugu. Eurek, garaipena lortu arte, egin duten bidea, baserrian egin duten bidean, ez da erraza izan, zaila izan da benetan. Hirugarren bikote izendatua izango da Gari eta Gontzal. Gontzal eta Gari. Gontzal eta Gari. Niri esan diate Gontzal ikusi dutela, galduta. Eta hori ez duzu ezuek ikusi? Galduta egon zara? Gari. Niri gustatuko litzaidake guri tregua pixkat ematea, porque eske, ja bale, ja aski da. Etorreiz, bai zorratzia. Punto. Aizaten abiatzen da, eskusak galdu indezulako. Así de claro. Hijo putak! Hortxe irabazleak, Iratxe. Esan. Merezimendu osoz irabazi dute? Irabazi dute, hori egia da. Ez. A ber. Nik zera galdetu dizut eta galdera zuzena da, Iratxe. Elkar ezagutzen dugu ondo. Bai. Eta negutegi batzuk elkarrekin egin ditugu ba. Zuek, edo zuk, hauek irabaztea ondo ikusten alduzu? Bai, joku garbia izan dutelako. Joku garbia egin dute? Bai, igual ez dira niretzako merezi zutenak, baina egia da, merezi zuten. Merezi dute? Eta merezi zuten? Irabazi dute jokua. Joku garbia Amalurreta Xabi ere egin zuten. Bai, baina nori ditzen. Amalurrek esaten dut zer? Joku garbila ez zutela egin. Zergatik esatetu hori? Zertik esateuten, gu lehenoztik itxitura gaizki itxiagatikan, jonginan dueloa. Eta kontutu bazen jazten finalin, ni banekin zerbatxe bazela horrarua. Hainbesteko difentzia, ate trontzan, eta gio, hola, zehatzia. Zuk esan dezu, ardik eoskortu ziela? Ez. Ardilak eroskortu zin. Mino lehenoztik zertzonan, horkila sartu gabik. Ta gio, haitu hau ondo. Ta gio,
ondo haitu baldin bazen duten, larretxea santzun, lehenbizi 10 ardi. Eta gio txerrik. Inok etzen eskuik altxau, ez? Nola etzun Gaitia baldin bazien esango zien? Ez, baina beak, beti izan diain txukunak eta hain garbilak, eta beti joku garbila, nola ez zuten balarretxea ikasoin, jueza ikasoin? Nola egin zenuten antzarren froga? Irabazita gainera. Nora fantzien, zentu fantzien duelo, nola egin zenuten antzarren froga? Zer esan nahi du Iratxek? Zer esan nahi duzu Iratxe? A ber, nik esan nien, irabazi zenuten, bai, baina mierda bat egin zenuten. Pues horregatik zateipa, ta zein dute. Ta zein dute. Hortan, nian egon nintzen eta kristo lana egin zenuten, Amalu. Irabazi zenuten. Horrela da. Nola irabazi genuen? Mierda hori egin eta gero irabazi zenuten. Baina gero dueloa junginan. Baina hori ja, baina nik esaten dut, beak, hain txukunak izanta, hain bikote txukuna izanta, nola kristo intzuten itxitura hoi. Horkilik jarri hemen ez da inori. Eta hor, baserritartasuna du. Ibai. Nola ez dela erantzun txukuna? Amalur, momentu bat, Ibai. Jose, esaten dutzat, Jose. Baserritartasuna jarri izan dudan gure antzaren proban, zerradura kanpoti zoielako, eta euren itxituran, estakan kanpokaldeti zoiezen bebai, zoien alambria, bebai. Kanpotik barruti. Kanpotik. Ta hoi baiezkoa da, eta horkilik etzan ber. Eta zuen antzarran bidea politzitzan? Niz esan di palentxio, duelo hartu nitzala. Eta ondo gunatzen dueloa. Meziatzen duen zuek dueloa jutea orduan. Eta niz egon izan, arrazoia emanez juezai. Nik gaizki nula. Zal nunala esan. Bai. Bose, ez da? Joku zikina, Ainoak hitz egin nahi du, Ainoa. Bino, osamentze ebaluatzen da bakarrik. Horri izan zuten jarrera hoi, ze bestela programa osoan zehar, nire ustez, Xabik eta Malurrek kriston programa intzuten, ze kriston programa intzute eta hoi ikusi da. Bino, Garik eta Gontzalek baita, 3 desafiora jun, 3 bueltatu, eta nik ustez dela bakarrik ebaluatu ber jarrera hoi, ez? Bueno, baina nik banekin zerbait arrarua bazeola, eta nik hoi ikusi nun. Beak hain humil eta hain txukun jolasten zutela beti, ze pasazanan? Epaiek ez zuten ez ebes esan. Esan zuen aurrera. Esan zuen aurrera. Egiten ari ziren bitartean. Baina beak... Zuen aurrera eta zizintzien esaten zuen iztura, joku zikina, bata bestia. Amalurrek oraintxe bertan azken egutegian egin duena da, salaketa bat. Bai. Joku zikina egin dutela. Txapeldunek joku zikina egin dutela, finalean. Hori dek altze txarran, etzago. Hori da Malurrek esan duena, eta... Txempizka baten, momentu bat. Jose, eta Ibai, momentu bat. Eurei buruz hitz egiten ari gara, eta eurek, entzun bai, entzuten dute. Baina hitz egiteko eskubide osoa daukate. Kritika eta salaketa hauen aurrean, defendatzeko. Sartuko dira, azken negutegian, baserriaren lehen edizio honek izan duen bikote irabazlea. Sardaitezela beraz, Gari eta Gontzal. Gari, Gontzal. Mesedez, distantziak mantendu behar ditugu pixka bat, distantziak hortxe. Entzun dituzue gauza batzuk, ez da? Gari, zerbait... Bai, ni Amalurri 3 gauza esan nahi dizkiot. Lehenengo gauza, lotxagarria iruditzen zait, epaile baten bera esan du azkenean, epaile baten epaiketa zalantzan jartzea. Nik epaile ezein naiz askotan, eta epaile baten egindako lana beti akatu esan behar da. Eta guri Kristina esan zigun, aurrea segi. Itxitura ondo dau. Segon hori txaroten? Ba ez. Hoi lehenengo gauza. Gari, zubotatzera programan ziar. Belarmetanko progoan esan zauen epaiak zuen meta guria baino txarra ziela, eta zauen hartu bape ondo euren jarrera. Orduen, zuk alde horretan bezauen hartu. Zuk esan duzuna, ez? Bere, zera zauen akato momentu bat bezen. Eta besteain bat gauzatan, mordo bat, esatet. Ez nuen kritikatu epaiaren emaitza. Biztakari, ni gauza bat esangoit. I beti izan du jaiz txukuna eta gauzak ondo itekoa. Eta nola kristo pasaitzan itxitura hoi, horkinak jarri gabe.
Horkilak jarrita zeuden, Horkilak ez zeuden jarrita. Han ikuste zan earki, saria nola muitze zen. Eta gero... Badakit nik sartu nitula. Ez. Eta larretxeak ze santzun, eta hilen bizitze jonitzan, ardilla mila, eta gio, ze pasazan, txerriak hartu, klaro bertan zeudelako. Hoi da! Hoi estrategia da! Zuen talde nebadan estrategik ibilenak hoi da estrategia, hoi da kaso ezikia. Xabi! Juezak esantako kaso ezikia. Gari, momentu bat, Xabi! Amalurrez da leporatzen epaien lana, baizik eta zuek programa guztin zehar, egon zeatela atxakatzen guri joku zikine, eta zuek finalen hoi indezuela. Hoi da atxakatzen. Azkenean niri epaia esan badit, ondo dago, segi aurrera. Baina zuek egon zeate programa guztin zehar guri esate joku zikina, eta gero. Jartzen duzue, taldekiden baten hitzak beste guztien gainean. Beti. Gauza asko dauzkagu, ulertzeko, aztertzeko eta konpontzeko. Txapeldunak hemen eta orain arte, Ibai momentutxu bat, orain arte bintzat, platora sartu eta hitz egin duena, Gari izan da, baina hemen isilik dagoena da Gontzal. Eta uste dut hitz egiteko gogoa, eta lehen komentatu duzun bezala, zerbait erakusteko gogoa ere badaukazula. Ez esan oraindik ez. Zergatik, zeren zuek ezerriko zarete, jadagoeneko... Nik hiru gauza esan nahi nitu. Bakarra esan dut, beste biak ere, eta beste asmatuko dituzun, beste lau edo bost esateko aukere izango duzu. Gau luzea da, Gari, egon zaitez lasai. Bi irabazlea, gogoratzen duzue momentu hori, azken desafioa, hau da, finala irabazten zenuten momentu hori, segurazki hauek ez dute burutik kenduko. Trontza eta gero nulauta. Bai, ikusi hau. Hauze izan da, zuen momenturik beroena, indartsuena, irabazi zuten momentu honetan. ¡Dios! ¡Dios! ¡Hostia! ¡Hostia! ¡Dios! ¡Hostia! ¡Dios! ¡Hostia! ¡Ficharon! ¡Ficharon! ¡Dios! Erana amaitu da! Baserria saioko irabazleak Gadi eta Gontzal dira! Zorionak! ¡Hostia! ¡Hostia! Ibai, txalorik ez? Bueno, beste gauza batzunako buruan, ontsi bert. Gontzal? Baina nik zorion du notzien bere momentuan euren garaipenagatik. Ni beti zenaz pertsona, lehiakide baino lehen hau, eta nik baten batek lan ondo itzen da banien, aunque gauza batzuk ondo ezin, zoriontzie etxat inporta. Dena den gero izango duzue aurrez aurre, gauza komentatzeko eta gauzak esateko aukere izango duzue. Gontzal, hemen entzundako kritika, zuen kontrako kritikak, joku zikina egin duzuela, finalean joku zikina egin duzuela, zer uste duzu? Gertatzeara da, lehiatzera juten zarenean eta zuk estrategia balin bakazu, igual aurkaria beti joku zikina bezala hartzen du, baina ni gauza esan nahi dut. Amalur, ziur altzaude, jarritu gozu horrera zure pentsara modun gure itxitura o gaizki zeola edo ahula zela horrekin aurrera jarritu nahi duzu, porque niri igual zait, niri azken finen, baina ezke paile bat zeon hor Kristina tamen ez do, eta bera ezin du bere burua defendatu. Baina ziur gure itxitura ahula zela? Bai, nik ikusi nunan saria etzeola ondo josita. Bai. Baimena matea zuko bat erakusteko? Ezke badazkat pruebak nun ikusten dela zuen itxitura, eta gainera izan zan azkeneko momentuan, zuek ja, ardien gara jun zinatenean, o baimena aukizten dutenean, eta zuen itxitura, hobeto igual. Momentu bat, probak dauzkazu, esan nahi duzu irudiak dauzkazula. Momentu bat ez erakutsi momentuz, zuek irudi horiek ikusteko problemarik ez daukazu, ez da bat gaina, ez. Baina berak, esan nahi duena da, zuek ere gaizki egin zenutela alegia. Bale. Asko dudatzet. Zuk zalantzak dituzu? Haundi gaina. Gontzalek probak edo frogak ekarri ditu, ez? Horri irudi batzuk ekarri ditu, erakutsiko ditu, baina jakin dezagun zeren bi hauen kontra, ez da lehen aldia, askotan. Zera joku zikina erabili... Nire igual zitzen, porque azken finean epaia erabakitzen zuen. Aurrea bat juteko. Gontzal, ez erakutsi momentuz. Momentuz ez. Berehala erakutsiko dituzu,
Baina jakin dezagun, zer gertatu den bi hauekin, zeren ez da lehen aldia izan, negutegi askotan ere zuen kontra edo zuen aurpegira, hori joku zikinarena entzun behar izan duzu, ez da? Zuek egindako joku zikinarena. Gogoratu dezagun hori. Somatu gana da, zuek ari zinetela ez gure kontra bezik eta guri estopatzen eta ez zinetela zuek urdin bezala lan egiten. Zuetze jarri gure ateparen, nik neten iguala egiten. Ibai, zer gertatu da, helmugara heldu zaretenean lehenengo bolarekin? Bueno, nik probazio baino aurretik esan dugu itxiko dagoela lekue beste bolak sartzeko. Eurekin, adostu duzu hori? Bai, hori hitz egin dugu. Bai, hitz egin dugu, bigarren bueltarako usteko lekua bola pasatzeko. Eske hori ez da izan trampa, osea, hori izan da estrategia eta logika, eske logika. Bueno, logika esaten zuen. Gontzal, momentua da. Zuk zerbait ekarri duzu, gainera, zer esan nahi duzu, irudi horiek erakutsita? Ba, behintzat, berein itxitura, ez zegoen ere oso fin. Eta epaileak aurrera zeratzeko zantzun. Eta gu horrez gara sartzen, baina niri gure epailerekiko errespetu falta bat iruditzen zait, horako itxitura ikusita. Ikus dezagun, ia posible den begira. Kamarak hor dauzkazu. Ez dakit nire lankideek irudia ondo hartzeko aukerarik izango ote duten. Hor mantendu mesedez, bi irudi dira. Hau izango litzateke, edo hau, azkenengo biltzea jarri zenuten momentuan, eta hemen ja okeia, edo baimena hartu zenuten, ardina juteko. Irudi horietan ikusten ditut, bueno, talde urdineko bi direla, imaginatzen dugu Amalur eta Xabi izango direla, Ez nafillo, ez ezin dugu. Protokoloa dela eta badakizuet distantziak mantendu behar dituzela. Oan modernizazioekin behak matina. Taktikan bat, bueno, nien nafillo, keba, hori ez da hola, Manipulatu Hoi manipulatuazioak. Zuk manipulatu dituzula. Bai, hombre. Zer da hor? Argilan da ona zuagri behar. Oido manipulatua. Zer ikusten, ze atxakatzen. Eskina ikustezu, nola dagoen, irekila. A ber, ia mantentzen dugun, horrela mantendu Gontzal, ezakin nire lankideak. Eskina atzu ikusten, irekila. Irudia plano zehatz bat. Hoi bukatu gabezioko, Anki. Zule horatzea, gure itxitura, gaizki zeoela. Aita, Gontzal, hoi bukatu gabezioko, Anki. Argazki jalen ozikatzea zio. Hombre, claro. Keba. Hoi ez dukola. Bideoan ikusi daiteke. Nik esate izut ez ikusten dela perfectamente patxik esate gula. Hemen baita jarri horkilla. Eta juten da Amalur, eta jartzen da horkilla, justo iskina, gora-goran horkilla taka. Korrikarizate juten ja, ardiena, bai. Horkilla hoi perfecto jarri. Korrikarizate juten ardiena, hemen. Ez hori ez dela hola, ez dela gaizkia zerkoela, hoi ez da hola. Bai, asunek itzegin nahi du, asun, mesedez. Momentu bat, mesedez, asun. Hoi froga faltsuak. Ostia, barkatu, minen ere errespetu guziz, eta bibazuek, minen, ostia, aietzia puntu ontanaino, probak irakusketa horrela, niretzat ibitzen zaitu hola itzia, osea... Hoik ez dila probak realak, hori da, hoik ez dila probak realak. Gontzalek ekarri dituenak, edo ekarri dituen froga hauek ez dutela balio? Ez dakit iduitzen zait, pixkot gauzoiek demostratzea, kusi gano ni han nintzen, eta ni badakit zinez, eurekin zutela kriston itxitura, guain ez nintzen zentratu... Nortzuk egin zute kriston? Xabi eta Amalur. Eta Amalurrek. Eta esfuertzua ikaragarria, eta gero... Eta ez dut nahi asertzea eta deus minio. Utidiazu harritua, paper batzukin ze demostratzen duzu. Nik zalantza bat daukat. Ez que ez da deus denak. A ver. Entzun, mesedez, zalantza bat daukat. Karo, joku zikinarena behinta berriro atera duzu, negutegietan, askotan atera da. Baina gorrik atera dute hitza hori, Nik bi aldetatik ikusi, bi aldetatik Luisek ere hitz egin nahi du, baina nik zera planteatu nahi dut. Gari eta Gontzalekiko iritzi txarrau nondik dator. Euren joku, egin omen duten joku txar edo zikinagatik edo euren jarreragatik. Hau ikusi. Hostia! Ostras, pobre Asun. Pobre Asun ni, hostias, junai laguntzea, ba? Junai? Esan behar duzu nork egin duen hori. Ez nok agoratzen zein etorri den. Ni ikusi dut. Leno, irteten Xabierre. Seguro.
Xabi, zuen antzarrak usatzen aritu da? Bai. Erdian zaudela, kendu erditikan! Guratzea, hostia! Iru, hostia! Iru! Alda, geratu horrekin, alda. Limitea zeroan do, alda. Kitxo, ez do gehiago, alda. Animatzean ezu. Ba, segi buru gogor. Kauen 10, pero... Hostia. Atento erbil. Bai. Nola jarri ez hor kilikolo taula hoi. Ez dakit nola malurrek azken finean, ez esango, baina... Hostia! Jose, zuk uste duzu Gontzalek eta Garik trampak egin dituzela amarruak, azpijokuak? Ez? Nik esagonik justu beraien talde urdinen egon diela. Eta adibidez, Xabi. No, adibidez, esan proba baten, zer momentu baten. Ardinen zein hasi zan lehenengo estrategizikinekin. Egongo die irudik erakusteko. Baina, hori izan trampa, Eta gehiago esango diat, eta antzarrenen... Hori izan trampa, Noski, dan, eta nik. Zer da, ba? Jose, Ardina, hor jarretan da, no. Kuriosoa da, Xabi, zein hasi zan lehenengo amaia. Estrategia. Orduan beraien Zueko bitxezute dena, estrategia. Eta epaiek libre utzi baldin badie, ez kritika bezitxarra induenik. Claro, baina zuek hain txukunak Ibai, momentu bat, Jose, eskerrik asko. Xabiren kontrako kritika izan da eta oraindik Xabik ez du ez errezan, Xabi. Zuek, egontzate programa osoa, guri kritikatzen guk estrategia egin deula, jokuzikin egin deula, nahi zuen bezala ikusi. Denak ez, Xabi, denak talde guztiak ez, batzuk egontzate kritikatzen, eta gero ze ikusi da. Orduan ja estrategia da, orduan ja bai. Hasieran jokuzikin ezan, gero ja estrategia da. Nik usteak bauzkekela, badarela irudik nun hiri ikusten zakena, bi aldiz esangonik egutxinez. Bai. Jokutzikin egibili dekena. Zein kasutan, Jose? Ardinen, bea jarritza lehenengo gure entradan, lehenengo, eta bigarrena antzarra. Oida. I antzar, Ibai, entzun, i antzarra eta edukin batea etorritzen, amalur da i uain dio, esieiten ezin dietera itxitura bidea. Eta betik aladek, gure antzarrak dananaituk, baina gu gure amarrak apartauta genduzkean. Eta ik nahi baitun irek handeuzken hartu. Baina ire estrategiezian, gure antzarra gai, topea gartzea. Eta hori ukatzen badek, uka ingue, baina hori usteat irudik egongo diela. Eta hori da jokuzekine. Osterrek bat, eta hori atxakatzen egian da zue programa guztinek zerre ontzatela esaten gurea. Jokuzekine dela, eta gero finaleko estrategia. Aber nere jokuzekine duen irudikatzen deken. Segurenok irek badarela bi, esan zituatenak, aber nerek bilatzen deken jokuzekinik. Ez duen alietu deina. Irudiak Amalur, Jose, Ibai eta Jose, eskerrik asko, Gari. Xabirena, ardiekin kaletar guztik bai egon zirela oso galduta. Baina nik uste dut, antxarrekin, bai etorri zen despistauta, eta nik esan nion, Xabi, zure amaitu behar duzu. Eta joan zen bere gana, eta nire ustez hor esun trampa egin. Antxarrenean Luis, kaixo Luis. A ver, haigia esaten epaien gora beran, gauza esan dola, beste esan dola, eta nik irudi bat jarriko dizuet txerrina. Epaiek esan zon, txerri ezein lehen osartu. Gu sartu gendun, eta gero esan zuen, suposatzen da itxitura itxin berdala. Itxitura itxia da, ez? Bestela zabaldura izango zan, ez? A ber, juezak esan dona, epaiek esan dona, dek lehenengo zein esartu. Punto. Ige meta jartzen diagenen, zein aliatzen da nautza, gero ez dauke zapatiak endu berrik eta... Eta antzarretan berdin, antzarra zein esartu lehenengo, ez? Lehenengo zein esartu. Baina itxitura funtzional bat, gukin gauen itxitura funtzional bat, nun gure antzarrak pasauzien itxituratik itxiturara, eta zuenak ezien patau. Izango zan munduko itxiturai politzena. Baina zauen palitu zen ezertarako, ezabelako sartu antzarrak. Eta gure izango zan tatarra, baina funtzionala zan. Baina itxitura hori esker, txoin Luisek ukatu nahi du. Luisek zerbait esan nahi du, labor mesedez. Kaletarrak baserri joko untan zeik hasi duen. Baina, azken finean, irudi ematezeaken baserrin erak antolau bezin da bezala, eta ordun beste auzokoa hobeto da bilen ure izurratzea jundala. Joko horrekin,
irudir imaten dik, kaletarrak. Jo, Luis, zu baserritarra izan da, esatea, itxitura itxigabe ja irabazin martzen duela, oza, oire... Ez, baina etxean itxitura esan, zantzean, zein esartu lehenengo. Itxitura, zerriak itxitura, zein alia hutza. Gauzatxo bat esango dizuet, hasi gara zeran, joku zikinen atal honetan, Gontzaleta Garirekin, baina alako batean, Josek bota duena dela eta hemen jarri da fokua, hemen, Amalaur eta Xabiren ibilbidea. Zuek komentatzen ari zaretena, lehiaketan izan diren proba batzuetan gertatu omen diren gauzak, dira. Jakin dezagun ba, Amalur eta Xabik egindako ibilbidea nolakoa izan den. Bikaina. Amalur, Xabirekin, jeitsi mesedez. Nik jarri guzti biliko naki bazterri. Luza trontza, hola! Xabi, zer da, pentsatzen duzuna, orain aguantatzeko? Malurrengan. Hostia, oirukarra joia! Yes! Hostia! Haupa. Zorionak, lehen finalistak zarete baserrian. Baserritar peto-petua izateko aukera guztiakin, zorionak, Xabi. Eskerrik asko. Amalurrek eta Xabik egindako ibilbidea hor, labur bilduta. Bai. Askoz bez luzeagoa izan da, ezta? Amalur, zurekin hitz egin nahi dut. Bai. Etorri zaitxez ona, mesedet, eseri, leku berezia, borde dizut eta... Zurekin hitz egin behar dut, baina gauza bat galdetu nahi dizut. Baserria hasi aurretik eta baserria bukatu eta beste Amalur bat dago? Bueno, ni baserrira jo nintzen intentziukin irabazteko, baina batez ere humiltasunaz jokatzeko eta nire bikotia errespetatzeko. Eta gero, beste aldetikan, nik 17 urtetatik, ama izanaz 17 urtekin, eta 40 urte arte beti etxian eondunaz nire seme alabak azten, eta banetzako izan da oso aberatsa eta baita ere nire familiantzako. Batez ere alaba, Araitzek oso arro dago nirekin, eta beste hiruak ere bai ez, baina Araitzek ja 24 urte dazkala eta ikusi du bere ama humiltasunez jokatzen dena ematen eta hori, itxura ona ematen eta oso arro dago. Oso arro. Nolabait esateko programak ere zerbait aldatu du zure familian, ez? Hala da. Edo harreman horretaz hitz egin nahi dut zurekin. Baina jakin dezagun momentu importantea da baita ere, badakizu zuek webgunean sartu zaretela eta kaletar eta baserritar maitatuena zein den, zuen ustez, aukeratu duzuela, bozka edo botoak eman dituzuela. Jakin dezagun oain borrokatik kanpo geratuko diren urrengoak nortzuk diren, baserritar eta kaletar onenen lehiaketa honetan. Beraz, 7. eta 8. eta 9. postuetan, beraz, kaletarrak. Ez dira kaletarrik onenak izango, Beñat, Maitane eta Edu. Beñat penaz. Bueno, jakin dezagun orain, zentzuk diren baserritarren artean, hor, lehiaketa honetatik, edo lasterketa honetatik kanpo gelditzen direnak. Beraz, ez dira baserritar onenak izango, Luis, June eta Ainara. Bueno, 1000 euroko saria hor jokoan mantentzen da. Nortzuk izango diren, laizzer jakingo dugu. Amalur, ederra benetan oraintxo bertan izan duzuna, familiarena. Gainera, imaginatzen dutzuk espero etzenun zera gauza bat izango zela, zuen arteko, nolabait esateko zuk esan duzuna da, zuen arteko edo zure alabekin edo alaba batekin izandako harremana hobetu egin dela. Bai, oso arro dago, gaina sare sozialetan pila bat konpartitu du eta beti
Twitterren eta beti animoak, eta bai, hori oso harro dago. Eta bai, egia esan ez duen espero, egia da baita ere beak animatu ziala juteko, baserrira. Jun ama, esan zian. Baina, bueno, ez duen espero. Azkenian, bueno, ez dakit, zure ama telebistan ikustia adin hoiekin, izan leike gogorra baita ere, ez? Osea, ez dakit, ez? Zein godun, nola portatuko den, baina ikusi du ibilbidea nahiko politia indutela, eta, bueno, humiltasunez, eta hor borrokatu dutela, eta oso harro dago. Zemat urte ditu? 23. 23. Eta bere izena? Araitz. Araitz, Gabon. Kaixo, Gabon. Gabon. Araitz, entzun alduzu amak esandakoa? Bai, entzun dut bai. Eta, ala alda? Bai, ala da ez. Azkenean santzian juteko, eta bueno, esan nion ama ez bi aldiz pentsatu guztu gabe moldatuko ga. Ez dugu inoizin, bino, bueno, seguro no aurreateako gala, eta engenun. Eta oain ikusita programa guztia ez dinet nire amata zarruago egon. Pila bat postena jun izan. Eskerrik asko, Araitz, eskerrik asko. Zer esan nahi diozu, Araitz, alabari? Benetan, eskerrik asko, Araitz. Ez dakit gehiago esan. Nik uste nahiko esan dutela, eta, bueno, pues hori. Mila esker, benetan. Araitz, zuen arteko harremana, ona altzan, basarria, hau da, zure ama basarrian sartu aurretik? Bai, sartu bino lehen ona zen, bino egia da horre ontzela edade bat ez ginela bate ondo moldatzen, beti aserre, beti. Bino, bai, oain asko mejoratu da, eta egia esan azken aldi honetan oain dikan egeio. Zerbait aipatzekotan, berak esan du, amak esan du, sare sozialetan, hainbat gauza idatzi dituzula, baina zerbait, zure amaren gandik, basarrian egin duen lehiaketatik, zer azpimarratuko zenuke? Edo, momentu zehatzen bat gogoratzen alduzu? Nik inoiz aztuko ez duten momentua izan zen, asunekin eukizun elkarrizketa. Nik banekin zertzeon, bino hoi ikusi nunean nire ama hain, ez dakit, hain triste ikusi nun, zanula, jode. Ez dakit, momentu hortan burua klik intzian, egia da ezkeoztik 1000 aldiz ikusietela berriz puska hoi, eta ezin izaten jot malkoa jautsi. De hecho, atze hon nintzen baitare anai txikiakin ikusten, eta, bueno, bilek neharrezukatu genuen. Eta netzako momentu izan zen, nola klak intzian buruak. Prestatu mukutzapia, Araitz, momentu hori berriro gogoratuko dugulako. Nik oso arginakan, aurrak eukinen itxula eta baitare asko. Egia da, igual hain askarrez nula nahi, izan zen, pues hori, sorpresa, 16 urten itxun. Eta gainea izan zen, hori, pixkat, abenduako 24 erakia izan. Eta gero, pues hori, ezkondu, jaio zan lehenengo alaba. Eta, bueno, pues seme alabekin oso pozik, baina eki genuen horbaitare susto txiki bat, Aitorrekin. Bai, 12 urtekin, oso ondo zeon. Eta, Tio, ama dena da gogorra, tio. Ez zu, osea, gogorra, tio, gogorra gaz. Emozioz beteriko momentua. Bai, gogorra. Baina politia aldi berin, oso politia, oso politia. Egia da, baserria eskertu berdiot pila bat, eta, bueno, eta ne familia izesanik, ez, klaro. Nere seme alaba, eta sekulan ez duten aipatu, ne gizona, klaro, Josu. Aita, ez? Aita, oida, bai. Claro, baserria berezia da, gauza askorengatik, baina gauza txarrak edo liskarrak eta tentsioak izaten dira, baina baita ere emozio handiak. Eta emozionatuta dagoena asun, hau ikustean. Gogoratzen alduzu momentu hori? Bai, ez usteko handia eraunuen. Ja, asmentatikan ikusten nuen kriston lehiakidia izanen zela, gainera urrundikan ikusten zaion, umila.
kriston emakumea zara, sinestu behar duzu, sinestu. Maite duzun hori zaindu eta erran. Eta denari aldatu gaitu hau, eta haupazu, haupazu. Ez dakik non zauden. Araitz, haupazu, maitatu duzun hori, Eskerrik asko, Axon. Araitz, nik badakit, bueno, lehenago ere arro egon zarela, zure ama berezia delako, oso berezia, baina, bueno, baserriari esker, bueno, beste alde bat ere ikusteko aukera eta horretaz hausnartzeko aukera izan duzu. Hala eta guztiz ere, hori ikusita, Araitz, urrengo baserrian parte hartuko altzenuke? Zer neska? Jo, nire amak oso zaila utzi du eta ez dakit. Ez dut uste. Animatuko altzenuka da parte hartzea? Noski baietz, Araitz oso indartsua da eta ni badakit kriston itxura emango dula. Hombre, baietz, bai, nik animatzei jot, baino... Bueno, badakizu, Araitz, Kastina zabalik dagoela, bigarren baserria Laister egingo dugula, Laister zabalduko dugula. Pentsatuko aldezu? Bueno, orduan igual bideoa prestatzen hasiko na. Hoxe bera! Araitz, musu handi bat eskerrik asko! Eseri! Ai, Kastina! Iratxe, apuntatuko altzinake? Bai. Ai, ez dakit neu, Oain baietz esaten duzue, baina... Bai, hor batzuk behintzat izan dute aukera, baina batzuk esaten dute, jo, bere ala, lehenengo postuan atean nintzen handik, Amaia? Bai. Erakutsi beharten una ez duzula erakutsi? Ez, baina, bueno, zingo zailo, dana ezin da, beti. Bueno, apuntatuko altzinake? Bai, zatik, bai. Bideoa egin beharko zenuke? Berriz? Bueno, saiatuko nintzake. Haizu, bideoa egitekotan? Lehengokoak ez aldu baliora. Ez alduzu lehengokoa borratu. Baserria saio berria, bideo berriak, lehiakide berriak, bueno. Orduan lehiakide berria, orduan ez naiz. Baina deiota. Errepeska bezala sartzen baina zu igual, nik ja lehiakide berri ez naiz. Bueno, bideoa behintzat, batzuek bideoa bidali dute. Bigarren edizio horretarako Laister, baserria berriz zabalduko dugulako. Gauzatxo bat daukat, ikusi nahi duzue? Bai. Hau da, zuek izan zarete baserriaren lehenengo edizioko protagonistak. Nortzuk izango dira urrengo protagonistak, nolakoak izango dira? 300 baino gehiago. 300 baino gehiago heldu direla, ja, dagoeneko izena eman dutela, Eta ja bideo batzuk badauzkagu. Eta bideo horiek erakutsiko dizkizuet batzuk. Bai? Tira, Kastina. Kaixo guztioi, ni Svetlana naiz, Errusiara naiz. Hain izen naiz, askoetxearra, otala urte dauzket. Neu Arkaitz Larreuri Etxebarria naz. Boxeadari profesionala naiz. Baserriko bizitza ezagutu nahi dut, eta batez ere, baserritarrak. Baserritar bezala, presentatu nitzeke? Eta kaletarra bezala, aurkezten. Beti ez behiate kriston pija eta kalekumia naizela. Eta probatzia gustako zitzaidan. Arropa erostea asko gustatzen zait. Moinue nire oso representatibu da, oso. Nik uste ni danean jokatzen naizen. Han barro jogu pixka tema bat dugula. Beraz, joatekotan irabazteran hijo. Baserrian parte hartzea, erakutsiko dit, ea, benetako euskalduna naizen edo ez. Erarte baserria! Mira, hauek ikustean, badakizu zer etorri zaidan burura, zuen bideoak. Kontatuko banu! Jose, goratzen alduzu? Jarriko dugu? Hauen bideoa! Hauen kastinerako bideoa jarriko dugu? Nataliak esan dit, bueno, ez dakit ez. Bueno, gauzatxo bat, igual, a ber, zuzendari jaunari, esango diot, igual, bai, Gontzal. Maia, ez dakit. Ez dira oso jente arrunte guztien unik, bueno. Vale. Bigarrenak izan da nik uste hobeto egin behar dutela.
bai. Protagonista egitea nahi bate, bale. Bueno, zuek gaizki, iratxe, gaizki egin aldu zuela. Ez. Itxura ez ematezula esateko oik ez duela itxurik ematen. Zure ikusita beste itxura. Ikusten nahi buruz ari nahi zitzeiten, azkenean, bai, ja ikusiko dute, beri iritzea dute. Baina zure ikusita berdi. Itxura kontua ezin dala, behitu, gero ikusi berdala, aber, nola dian, ez? Itxura, gero, igualdia. Ni leian ikusen nahi juta. Hori da. Gauza bat. Gontzal provokatzaile alda. Bai. Gauzatxo bat, tentsibak. Nik uste dut musika ere aldatu behar dugula, zeren... Mesa. Zer dinozu, Segone? Nahi duela kantunen mesa. Mesa. Kambiatzeko pixka da alegre, xo. Bai, Segone, zuk ere tentsibak bizi izan dituzu, ez bakarri negutegian. Bai. Baserrian ere, probetan. Bai, izan dut bai. Bai. Nataliakin batez ere. Tentsibak. Konpondu gabeko tentsibak. Badaude. Horretarako egin dugu azken egutegia. Egin dezagun saiakera. Oiek konpontzeko saiakera. Baina konpondu aurretik jakin behar dugu zeintzuk diren. Ikus dezagun Atzaskola luzeena ez duzu ondo ikusten. Ikusi inor baserrin, azkaza luziakin. Neska bat etorri da azkaza luzeakin, orain bai ikuste dituzu nire azkazalak, ez da? Agur Amaia, hemenago, azkazalak kriston ondo dazkat, eta zu kalera. Agur! Etorreiz, bai zorratzia. Punto. Aizaten abiatzen da, eskusak galdin dezulako. Asi de claro. Pertsona horrekin ez ditela ulertzen, ez daia jarraitu benetan, eh? Lurrengoan, malda gora eta bera ibili ordez, geatuko naiz tartian erdi mareatua. Informea dauket, eta zuri ez ditu erakutsi behar, hori hasteko. Amaia eta Maitane. Jokua da. Nik enagoen nola jokatuko, nik beste bikota aukeratuko nagoen. Baina nik uste, garik egin duela bikain, baina zuk ez. Xabi eta Malo. Guria dela errua, zuek erabaki dezute gu jutia. ¡Aben, Dios, hombre! Es peor que los del nulo. Zen nulo, eta zi moztu izamote. Gertatzen da zuen artean, Gari? Biok gea pixkat buru gogorrak, osea... Ufa! Holan dana batera ikusita... Ze, kapituluz kapitulu, bizi izan ditugun tentsio uneak izan dira, baina... Danak trinkotu egin ditu bideoan, eta ez dakit lan. Zer, Gari? Egin dela mutxa eta zer nolako tentsioa, segun lan. Tentsioa, horiek guztiak konponduko ditugu? Bai, espero bai. Gari, bai. Ez dakit, asunek esaten du jarrera. Txoizue pizka baten, zeren, zuek botoa eman duzue, baserritar eta kaletar onena zein den, aukeratzeko. Jakin dezagun, orain, 4., 5. eta 6. postuan nortzuk dauden. Beraz, ez dira kaletarrik onenak izango, Ainhoa, Andoni eta Aintzane. Ainhoa, sentitzen dut, 500 euro horiek. Ez lasai. Ni pentsatzen nuen leheneko izan nintzela. 500 euro horiek ja dagoeneko gastatuta, zen euskala? Bai. Tira jakin dezagun, baserritarren artean, 4., 5. eta 6. postuan nortzu daude. Beraz, ez dira baserritar onenak izango, Asun, Segone eta Ibai. A ber, nor hostia bozkatu du. Hor daudenek. Ez duzue ideik ere eta ez gaituzue izautzen. Zergatik esaten duzu? Aserre. Bueno, ez, aserre da pixko salsa emateko. Pixka salsa. Salsa emateko, zu. Baina nik badakit ere, 500 euro horiek ja nahiko, jatagoeneko kolokatuta zen euskala. Zer gaina braketak, berria jantzi behar zantitu, eta hori pagatu behar dira, Lastima. Tira, urrengo batean izan beharko. Beraz, jakin dezagun nortzuk dauden, nortzuk gelditzen diren oraindik leian, Ibai. Ta pena. Diru faltarik ez daukazu orduan. Kalimotxotan gaztauguna. Bueno, gelditzen direnak, hemen Xabi, Iratxe, Gontzal, eta beste 3, ez?
Gelditzuko dira. Amalur, Jose eta... Parejak, Amalur, Jose eta Gari. Gari. Ze? Gora indula, arki? Bai. Osea, finala neko txukun gain izan. Hombre. Seguru entzala hor bozkatzen egunero taka-takate horre, Egia esaten dizut? Bai. Behin ere ez dut bozkatu. Eta behin ere. Ni behin. Zer dinozu iratze? Esan zion niri bozkatu nindula. Ni jendeai multaz jartzeko esan nien, sartu hemen, behitu bozkau, jarri hau, eta men dugu hau, eta kitxo. Eta gero esaten duzu ez duzuela joku zikinik egiten. Gero, Gari, esaten duzu ez duzuela joku zikinik egiten. Ama botatzen du nire gatik, nik ez dut botatzen. Anaia izango da. Ama botatzen du nire gatik, oi bai. Serio jarriko gara. Baina badakizu ezer. Baserria saioak lehiaketa honek izan duen beste protagonista batekin hitz egin behar dugu eta berak esan behar duena entzun behar dugu. Natalia, zurekin hitz egin nahi dut. Hemen, eserita, behintzat zure kontra egindako kritika guztiak, edo hoien aurrean, zure burua defendatzeko aukera izango duzu. Txalo bat esaldi jogu emango. Natalia. Esan. Natalia Lizkarren erregina? Ba, hori dirudi. Baina zuk uste duzu saltxa honetan zuk zeuk egin duzula edo hor ekimena zurea izan dela, zuk provokatu dituzula guzti hauek? A ber, nire bakarra eza izan, hori argi dago baita ere. Kritika asko izan dituzu? Bai. Bueno, lehenik eta hemen baserrian entzun behar izan dituzunak? Bai. Bueno, lehenengo gauza esan nahi nuna, amaiari izan. Esa jozu ba? Ez izut ezagutzen eta kriston astegun zean nitaz hitz egiten. Gezurra! Ezagutu gabe. Gezurra! Nire txanda Zua esaten aitu niko ostaztiana jo ez dela izketa. Da gezurra! Ikusi da lehenengoan kanpora juzeala. Ez! Segon negotazien proba segon lazalako. Zuk ez da zerrein. Biak batera. Itxen pizka batera. Bai. Hitz egiteko tokirik egokien zaudete azken egutegian eta. Ari nintzen izketa ma eskez dituzten. Zer esaten diozu, zer bota nahi diozu aurpegita? Bai, egun bakarra egon gehala elkarrekin eta bost asteetan nitaz hitz egin du asko, ezagutu gabe itxaron. Orduan, berak esaten du gezurra dela. Que mujer más mala eres. Bicho. Momentu bat, Natalia. Amaia. Bicho. Ezin da ezer ulertu. Natalia, momentu bat. Zergatik esaten duzu gezurra dela? Nin nun atean naiz bost astien izketan. A ber, eakutsi, naiz zuen tokin. Eztabaidan, gaztean. Empatian. Ez que meitu, zure jarra zikina da. Gaztean da, eztabaidan, empatian. Ezakizu hitz egiten lasai. Nazka mateitzu ezelako pertsonak ezurra gara izana. Nazka matea zuzu. Hombre, nazka garriak Amaia, Natalia, eskerrik asko. Eskerrik asko. Zikina. Ez, horrela. Ez. Mesedez, lerro bat egongo da, hemen azken egutegian, baserri osoan zehar mantendu izan duguna, nik uste dut errespetua ere ezin dela galdu, eta, mesedez, saiakera bat eskatuko dizuet, alegina, marra hori ez gainditzen. Bale. Nik galdera bat luzatu nahi diet lehiakide guztiei. Egia da, Nataliak pisu handia izan duela lehiaketa honetan, saio honetan protagonismoa izan du baita ere, baina nik galdera bat bota nahi dut. Eta zuei ere bai. Nataliak saioan parte hartu behar zuen, edo ez? Para eso no des vueltas. ¡Itxaron! ¡Itxaron, hostia! Poliki. Venga. Zote Natalia proba honetan lastre bat ez dela izen, baina lagundu ez da hola egin, ¡Natalia! ¡Me cabe la
¡Hostia! No, a mí no me hablas así, ¿vale? Baina, es que horrela itzeiten. Pero hori egin naiz ito, he dicho, egin dena, pero es que oso zaila da. Beti daka aitzakin bat, bestian errua botatzeko, ez? Gaur indun bezala, baina ez beria onartzeko. Begiratu segonen. Baina, zetako agurretu zara, hostia! Xabionak bitxi, ni beti zuiz! Nahi detentzun epaizeak abertzer esaten digun. Hori esan puskatutako, hori oso espeziala eta kanpora. Uste ez du normala dela, ezin gara negarrik ekin. Dune negarrez altzaude. Orain dikak. Zaina ezagutzen didana, baki, ni beti negarrez zela. Nik negarrez dut minik inorrik egite. Nik eskerrabi hartu dion nizke, barkatu. Dakat medikuaren informea horrekin ez da jolasten. Informea dauket, eta zuri ez ditu erakutsi behar, hori hasteko. Eskerrik asko. Zein izan dago gorrena? Edo min handiena sortu dizuna? Bidean ikusitakoa edo baserrian orokorrean, bueno, baserritik kanpo. Bai, baserritik kanpo niretzat mina gehiagin egin didan pertsona Amaia izan da. Porque asko hitz egin du, ezagutu gabe, eta bueno, respeto falta asko eduki ditu, eta bueno, nik ez naiz beraren jokuan sartu, ni baserriko esperientzia hitz egin nahi dut, berari ez diot garrantzirik eman nahi. Nik uste dut, baserrian gelditu zaizun lagun holan ofizial bakarra, han ikusten dugun... Ofiziala, oberena... Edu, bai. Edu, itxoizu pizka baten, beste lagun bat, edo jarraitzaile bat ere badaukazula badakizu, ezta? Alex Padilla, Gabon berriro! Gabon, Claudio! Hemen ikusten duzu, zer, nola defendatuko duzu Natalia? Nik esan behar nun gauza bat da, baserriak asko zor diola Nataliari. Eta benetan, nahiz eta gaur bozketan azken postuan geratu, nik uste Euskal Herriak behar zuela Natalia bezalako pertsonei bat. Beinatekin ados nao, zentzu hortan lehiakide bezala primerakoa izan dela, behar bada behakin elkar bizitza bazda erresa izan behar, eta hortan uste denok ados gaudela, baina lehiakide bezala nik uste primerakoa izan dela. Hien bat baita, bera, olako memeak ere sortu ditugulako jendiak, berari esker, igandero. Nik hiru gauza importante bat esan nahi nun bereziki. Gehien bat, lehiakide askoren B aldea ezagutu dugulako berari esker, hau da, bere honetik atera ditu lehiakide pila bat. Eta nik uste horri esker lortu dugula beste lehiakide batzuen beste aurpegi bat ikustea. Eta hori oso garrantzitsua da, eta nik uste lehiakidari asko mandiola. Eta gero, asko kritikatu da, beak ez dula lan asko egin, edo auzolan probetan ez dula, ez dala oso fini ibili, edo alperkiritan ibili dala, edo ez dula dena eman. Baina nik uste horre ere badaudela beste hainbat lehiakide, behar badaztutela ez da askorik eman, ez? Eta ni, hausartuko nintzateke esatea, eta barkatuko jaztue, baina Ibaiek adibidez ez ikusi joko askorik eman duen ikan auzolan proba askotan. Ez dakit... Barkatu, Alex, Ibai? Bai, nik Ibairen kasuan iruditzen zait, auzolan proba batzutan, Natalia kritikatu izan duten bezala, berare, kritikagarria izan zitekeela, ez? Osa, iruditzen zait batzutan, ez dula demonstratu eman zezaken guztia. Egia esan ez nuen, espero. Ni besta. Baina nik gauza, nik benauen espero lako gauza, baina nik esan bihotzat berai, nik uste dut, nik epaiak baino nik askotan ikusi izen dutela ez, probatan nik ez dutela emun biharrekoa, eta nik uste dut, nik euki dutela autokritika puntu hori, nik uste dut, auzolan froga askotan bastante emun dutela, ez dakit, nik zure arrazoipena ez dut ulertzen, baina sartu bide zurekin liskarretan. Parkatu berandu da, ez hartzeko. Zeia dagoeneko nire lankideek esan didate, zure ibilbidean egindako gauzatxo batzuk bildu ditugula bideotxo batean, eta ikusiko dugu bideo hori. Venga, oso ondo, venga, segi, taka. Nik uste dut proba horretan apur bat faia indotela. Horekin dena esan da dau. Galtzearen ardura guztia hartzen duzuela. Bai, nire kulpie moruen ikusten dut. Trontzan nena sondo ikusi eta... Jazta. Gaur nik faia dut, igual. Lasai, zu, ez tiena ezin kasu, zurera. Zartu egiten ari dugu. Lasai. Proba pikutara bidali dut, eta asumitzen dut nire kulpa gaur. Ikusi dugun lanik okerren. Nik uste dut
itxitura gaizki egon bada nire erru bat ikizten dela. Eta nik ez du demostrau esebe emaga jaitzeko. Ibairen ibilbideari buruz hitz egiteko, berak esan du autokritika egiteko problem... Bai, Amaia? Gutxinez danetan esaiatu indala. Eta igual esperientzi faltak o nervioak o nahi txuzun guztikin, ez du oso ondoin, baina bueno, saiatu, danetan saiatua. Talde gorrian, June? Ni adibidez, ni Ibaietan baita reflejatu naiteke, ze Ibai ez gaztea da, baina nik uste kriston programa egin duela, benetan jarri du benetan bere bihotza eta ez dakit asko saiatuela, eta igual hori ez dela reflejatu, baina ongi iruditu zaidu, ez dakit. Ez da kortu iruditan, baina ere nahiko nuke azpimarratu Ibairen lana Kalabazen frogan. Hau esan behar dut ere, zerbait pertsonala dela, zen azkenian jarri zen dudan, edo asuntani desafiora jutia, edo eduta Ibai. Eta hor autokritikik ez egon egon, isilik gelditu zen. Eta gu jun ginen eta eliminatuak izan ginen. Nik ikusten da Kalabazen proban zelan autokritika itzen duten ontxe bertan agertu da irudizetan. Eta nik bi Kalabaza egon itxon gorutza, baina zuek baino bat gutxi augitzen, zuek baino buelta gehiago emun gauen, Kalabaza jaizten. Nik klaru daukot Kalabaza zenbaki haundi bat bajau nahuela karretillakin berutza. Eta nik uste dut, ez dakit... Baina Kalabaza guztiak guriak behintzat berun zijoazten. Ez gora, ez da bat ere. Andoni, seguro, Ibaiek zu baino Kalabaza gehiago jaso zitula. Seguro nau. Seguro? Seguro nau. Irudiak ikusi beharko genituzke? Irudiak errepasatu beharko genituzke, Gontzal? Ni oso horaz, ikusle bezala bai, borondatea edo zure errua o pixkate karga botatzen bizkarrean, baina horrela pausuik ez. Ez esan, jungariz desafiara, errua nirea eta ni jungo nau. Hori, gezurra da, zeatik azkenengo desafizuan, Xabi eta Malor fanzienien desafizuara, zanotan, eldo nintzen egurte girizta, eta lehenengo gauzia, klaru esan hauen, gauza bakarra esan hauen. Gaur, guretik bat fanbier bada desafiora, ni naz fanbierrekoa. Eta beste proba askotan... Horrela paso eman zenun? Klaro utzi zenun? Ni klaro itxio! Epai izan zenion, nei bidali. Gauza gero, atletik batez ariela, zuetan... Ikusi izana, bidalitzen ditula bi hauek desafiora. Zure errugatik bi hauek desafiora. Nik enauela bidali, nik nire burua bidaliko nauen. Honek bidali zauen desafiora epaiak eta zueko... Dudak txabitz jarten honen epaien lana... Amalurrek burua zan proban, zu sartu zinean erdilan, eta azkenean amalurrek botazuten desafiora. Ez dut esango zu erroagatik, baina bai zure... Bai, esan nire erroa, eta klaro, ez tendot. Eta ikusi nik dago, ez dut demostrau esebe, pentsetan da berak ez dut esebe demostrau... Gontzali bai, berotzen ari da termometroa, Plato honetan hau da azken negutegian, eta gogorarazten dizuet, zuek, Laister, berehala, hemen egongo zaretela, aurrez aurre, parez pare. Ja, animoak ikusten ditut, Ibai, berotute. Bai. Baina berotzen zara, ezagutzen dugu Gontzal eta berak nola esaten dituen gauzak, ematen du lasai zaudela, baina... Bihotza da eta ni, izotza, kito, Ibai, bihotza da, bihotz berokoa da... Bueno, bihotza eta izotza edo sua eta izotza hemen elkartuko dira, aurrez aurrekoan. Bai, datuak badauzkagu, jakin dezagun, ze badakizue, 1000 euroko saria jokoan dagoela oraindik. Baserritar eta kaletar onenak nortzuk izango diren oraintxe jakingo du Laister, baina orain 3. postuan nor dagoen Iratxe. Txa! 3. postuan gelditu zarela, ba? Ba, ni pentsatzen nuen bigarrenean egongo nintzateke. Bai, Eta lehenengoa zergatik, Honek nik uste, lankidei esan diela... Boskatu. Nok. Gontzalek. Gontzalek. Estrategia, Iratxe. Txina nabidali ditut. Txina nabidali ditut. A ver, hemen beti, parkatu. Trampa izan da. Zuk ez didazu boskatu eta besteak bidali Nik ez, baina ama bai. Zailkapen eri buelta ematen badiozu, ni azken aurrena naiz. A ver, baina... Ez dauzu ja... Irabazi duzu, jazta, tio. Hori da. Ez da, ni pentsatzen nuen...
ba igual bigarrena atera naizen esain batetan, ba igual baietz, tio. Ze kompetitiba zaren, eska? Bai, asko. Bazara. Jose! Esaten dut. Jose, ba... Bueno, egia da, ateratzen bada igual, Andoni, Ainoa, Beñat, ateratzen badira lehenago, igual ez da hainbeste importa. Bueno, baina dagoeneko, gutxi gelditzen direla, 1.000 euroko sari hori eskuratu alizateko, zuek bozkatu duzue, zuek aukeratu duzue. Jose, berriz bueltatuko altzinateke zera, basarrira? Bai. Ni kristore esperientzia bizi izan diat. Neharrak ere bota ditu. Bai. Nei asko launduzi basarrik. Bai. Etxeen ezautzen ziatek eta bazekiek aldau inaizela, osea... Kalo bat. Zera esaten dut, hau galdetzen dizuze, badakizue, ja dagoeneko aipatu dugu, Kastina Zabalik dagoela, Amaiak esperantzak ditu, ia berriz ere, ez dakit zure kasuan esperantzak edo aukerak izango ote diren, ala eta guztiz ere orain, jendea egongo da hor, igual izena emateko eta zalantzan dagoena, zuk zer esango zenieke hoiei? Nik esango nieke animatzeko, esperientzie itzela izango dekela, eta daukien dana emateko, osea, etortzeko lasai baserria, eta bizitzeko bai kaletarrak eta bai baserritarrak zer dan baserriko bizimo du, osea, aurrea pauso hori emateko. Aurrea pauso hori emateko. Datu gehiago, ze, karo, Iratxe izan da 3. kaletarren artean, baina jakin dezagun, zein izango da 3. baserritarren artean, zuek bozkatu duzuelako, zuek aukeratu duzuelako. Pantailan ikusiko dugu oraintxe bertan. Zein den 3. postuan gelditu dena, baserritarren artean. Dari, baina zu txapelduna, Sara. Bueno, ya está. Ya está, horrekin nahiko. Conforme. Conforme, eh? Bai. A ver, baina honek ilusioa egiten... Hombre. Ilusioa egiten du. Bai, biak irabazita hobeto, baina... Edo ez? Bai. Egiten du, pixka. Biak irabazita hobeto, baina, bueno, osea, ni ja... Hango sareakin konformatzen naiz. Bueno, ni jun nintzen ara, esperientzia bizitzera. Kriston esperientzia bizinun. Eta hori da, eramaten detena. Eta ja gero, pakolmo, noa, eta irabazten dut, osea, que ja izan zen brutala. Zentzu gelditzen dira, Malur, bai. Bai. Jose. Jose eta Malur. Jose gure lider. A ber, altza esku bat, zentzu gelditzen zarete. Amalur, Jose... Xabi eta Gontzal. Ibai. Gontzal, gelditzen dela. Baina Xabi da. Oraintxe bertan jakingo dugu, baina badakizue, Kastina Zabalik dagoela, 3 baino gehiago. Ja dagoeneko izena eman dutenak, zuek ere gustora hartuko zenukete bigarren aukera. Karo, Segonek hartuko luke, baina ez dakit Nataliarekin egingo lukeen ala. Kastina, bideo gehiago dauzkagu. Auskalo, Gontzaleko oraingo honetan zer botako duen. Ze maltzurra zain, a ver. Ez dakit, bai, maltzurra, ez dakit, baina zu izotza. Izotza man, berak esan du eta. Nei sartu Kastinan. Ikusi, nortzu datozen? Asier Zubilaga naiz, 57 urte ditut. Kaixo, nire izena Edurno Galdera, 20 urte dazkat eta Bilabonakoa naiz. Ni una Martena Arozena naiz, 26 urte dazkat eta Irundarra naiz. Josimari Urmaetxea Urki naiz. Kaletar bezala aurkeztu nahi naiz, eta esan behar dut txinan jaio naizela, baina autotu naizenez, Euskaldun txinatarra sentitzen naiz. Bueno, gehien gustatzen zaiguna da, deskantzatzea. Eta hori aldatzeko, iruditzen zaiak, ni aproposa izango naizela. Irrintzilaria naiz. Bai nire gura eta bai beste irakutsi nahi diet, baserri baten nire eola naitekela. Pentsatzeiak ikusiko gehala. Txalo bat! Ja dagoeneko izena kontutelako, bai, Andoni! Azkar! Andonik zerbait! Bikingoak, zerbait esan nahi du? Detaile bat esan nahi dut. Esan? Agertu da casting bideo bat, Irundarra den neska bat, txinatara dana, bakarrik esan nahi du, ni bultzatu niola pixkat sartzia, itzein zian Instagrametik dudantzeola apuntatu, nola inbideo tal, eta nik esan niola sartzeko, eta hor dago. Eta hor dago, Auskalo, baserrian egongo etenen, oso ondo!
Nire semek eta alaba kutxun berriak izango dira hoi. Inbidia pixka bat izango duzue, baina. Zuek nire bihotzean jaba daukazu zuen tokitxoa, Bai, kasta gehiago ikusi gala bideoetan. Bai, kasta gehiago. Bueno, kasta gehiago. Bueno, oain aldeko kritika egin du. Momentua iritsi da. Iritsi da momentua. Zuek aukeratu duzuelako. Jakin nahi alduzue zein den kaletar onena, mesedez, altxada daitezela, Xabi eta Gontzal. Hemen. Distantzia mantendu, mesedez. Hauentzako 500 euro, jokoan. Zein izango ete da kaletar maitatuena. Iritsi da momentua. Urduri hau zaudete, Xabi? Zeo zer. Gontzal, Ondo. Esperantzarik baldaukazu, Gontzal? Igual bai, igual ez. Jakin dezagun ba, ikusleen... Entzun, momentu importantea da eta. Ikusleen erabakiz, denboraldiko kaletarrik onena Xabi da! Gontzal, eseri, quieto parado, etor zaitez ona! Zoriona! Eskerrik asko. Bueno, botoak eman dituztenei, zure alde botoak eman dituztenei, hor daukazu kamera, zer esan nahi diozu? Jo, mila esker, azte hor bozka bat eman edo egunero bozkatzen egon zaten guztiri, jakin zuen babesa jasoetela astero, eta zuekin zorretan nola, así que mila esker bakoitzai. Zorionak, Xabi. Zorionak, Xabi. 500 euro zuretzat! Baserritar honena zein izango ete den Laster jakingo dugu, baina aizue, gauza bat esango duzu, eta hau ez da bukatzen. Gaurkoa ere bukatu ondoren, baserriaren saio berezi bat datorren asteazkenean izango duzue. Gainera, baserritik kalera izenekoa. Baserritik kalerako bidea egingo dute gure protagonistek. Ziurazki aurrerapen bat ikusteko irrikitan egongo zaretela, ezta? Zuentzako. Hostia, Xabi! ¿Qué pasa, Malur? Kaixo, Xegone. Hola. Egunon, zelan? Berdin. Zelan, kaixo. Ongi etorri Bilbora. Satarra da Bilbo, Oain, ondo gozan, garita Gontzal menutea. Hostia, imaginatu manifa batean kasko honekin. Ibai lagundu idazu, mesede, zezin du. Gorputza, rena, rakarraka. Ez dago zaera bat? Egin zaite sartzain. Hoi da. Ba, justo. Edu! Zer esan behar didazu? Ba, ondo pasatu genuela grabaketa egiten, oso ondo. Bueno, ondo pasaba duzue, zuek ere, ondo pasatzeko aukere izango duzue, Baserritik kalera izeneko saio berezia datorren asteazkenean izango delako, gauez ikusteko aukera. Iritsi da momentua. Ibai eta Gontzal, aurrean mesedez, zuen eserlekuetara. Baserrian egon den tentsiorik handiena izan da zuen artekoa. Izaera gogorra, ezberdinak zarete oso, Gontzalek esan du eta bata bihotza, bestea izotza, ala dela uste duzu, Ibai? Bata pertsona eta bestia igual ezain beste. Gontzal ez da hain pertsona. Nik pertsona hitza emun gauen, esaurien bete hitza eta nik beti esan dut ez. Nire txien erakusti duztiena gauza bat izen da, pertsona batek hitza galtzen da benien, pertsona. Ados nago, baina lehiatzera horin bazoaz jakin behar zu
o lehiaktera o lagunak eta pertsona bezala zure burua jartzea, baina gu, nik esatetzut egisa, nik proba ziren ez bagoen emunitzo hori eta irabazi basauen, sorionak eta sanot zuen. Baina guk eman gauen hitza eta apurtu zauen hitza. Eta ni joku zikina horri, zetzat, zu pertsonatekin tratu batera aiegetan basare, hori animoruen esatetzut, erostetzut kotxia, bagokotzut 2000 eta piku. Eta noie, eruten da kotxia eta pagetatzut 1000 eta piku. Azartuko zitzen, ez? Ibai, eske hau lehiaketa bat izan da. Eta zure honetik ateratzea oso erraz izan da. Eta horregatik galdu zenuten desafia. Porque zuk, bueno, lehen da bizi, lehenengo biran aurre hartu genuen. Hortik aurrera ja beste desafio bat izan, baina, bueno, gu bola utzi genuen, zuia automatikoki deskonitatu nintzen desafiotaz. Edu bakarrik utzi zenun hor lagata eta gure kontra jo zenun, Ibai. Orduan, bolen desafioari buruz hitz egiten ari garen ez, jakin dezagun zer gertatu den, bueno, denok dakigu zer gertatu zen, desafioa egin zuten eta gogoratzen dugu. Ibaik eta Edu galdu zutenean, bueno, Ibaik batez be, erakutsi zuen haserrea, ez da? Gontzalen aurrean bota zituenak ere gogoratzen ditu. Hijo putak! Tentsio handia nabaritzen dut. Ikusi da, ez? Faltsua dala. Nortzu dira faltsuak? Gontzal eta Gari nik uste dut ez daugila bete euren hitza. Programa zuan ziar guk irabazten gauenean gure joku zikina ipatzi zauen, eta gaur ikusia programako zikinena zuek izan zeketa. Ani bakit galtzen, bakit irabazten. Galtzen ez dakitzu. Eta esan txiken jokak dozula, Gontzal. Ni musean trebeaz naiz, Gari bai. Zetako sartzen dozun musa, me caguen dios, me guten duzan amorroa kliktigetia, betatzun zikin geixia zuzarenien programa honetako pertsonei zikin. Vale, habla. Mantentzen duzu, hor esan dakoa? Nik... Eza jozu orduan pertsonari zikinena dela? Ba, nik uste... uste duzu Gontzal pertsonari zikinena dela? Ba, igual ez dutelako sautu, baina nire ikuspuntua da, Gontzal pertsona zikinena izan dara pertsona. Bere estrategia zikina izeti izan bada, ba, estrategia... Lehiakide bezala zikina izan ez dela? Nik uste estrategia gutxi izan dela. Eta esan duzu dana, eske zuri irabazteko, hasiera baino lehen ja irabazik genizun. Osea... Zuek irabazik zuen niri natelako hain pertsona hona eta hain tontua, esan zuzte zuela, venga, emungo bolia beste buelta bat ez da gizerta, nire fede ondan hasi esan, ba, venga, ba, honek, zera... Hori esan nahi du lehiaketatik kanpo, zeun dela? Lehiaketatik kanpo ez, esplikazio bien probia, fangitzen espina batera, eta torri izan Gari, esan zuztan Gari, Beitu ze erraza izan... Esan zauen, joku garbia egingo dugu, utziko dugu lekua, urrengo bola sartzeko. Akordio hori lotu zenuen? Mikrofonua grabetan basazen hori audizua gonen. Eta ez duten hitza bete? Ez hauela hitza bete. Hori egia da? Bigarren bola uzteko lekua. Ibai, bigarren bola noria zan. Eta zu oso erraz euki barko zenun, eskuman jarri zure bola eta kitxo. Eta jabakritzen lekua beste bola bat sartzeko, bigarren bueltan. Eta jazta, baina zu zein zenun, zure honetik atea, porque ari zinean gutaz fijatzen, zure lagunei lagundu beharren. Ezin dozu esan enauela lagundu nik, Edu bolai bultzatzen itxirauen momentu izan zuen boliai buelta eta erdik egin behar zenuna, eskuman jarri eta hor aparkatu kitxo. Eta beste lehiaketa bat atzan. Gero, guk irabazten bagoen esango zauen, joku zikina, ez tozulako itxin lekua bola jartzeko. Zuek itxendo, eske niri txalotuko genuen eta kitxo eta jungo ginean. Elduzan momentu bat ja, situazioa bat kurtzaugaten bikaliak eta nik oso odolberua dauket eta jazta nik hori admitu itxendo. Eta nilo ertzei zuen, programa puta osuen, eske, fansari, punt, joku zikina, irabazi duzute, gu zuek baino beak izan gara, baina ez dakiz zer. Antzarrak usatxera, bestia, po. Jokuei buruz beti esan dugu, zuek ez zen utela irabazten, gu galtzen genutela. Atxezu, gu galtzen genuen. Ibai, ez dute irabaztea merezi? Nik ze esan bihote zetzi irabazten dau, ez? Baina nire ustez esan merezi irabaztia. Ez que ikusi nik, baserria ez da bakarrik proba, ez? Baserria biziketar kortasun bat izen da. Eta nik ikusi dut, ikusten da, Gontzal bere taldean bestaula oso ondo dut. Zer ikusten da? Gontzal ikusi da duzu. pertsona eta falta lehiatzera, eta dain pertsona, ba, igual da pertsona diferentia, eta ez dau, eta igual horretxati bai. Baina zer da gaizki ikusi duzuna? Boa, nik esan dela bete hitza, eta beti bilidiela eskusa bilatzen zakizer, eta gero, esatia, boa, eske, ontsu bertan ezagoreta, baina eske, berot itxera, tio, berriro, eta ez dugu ez. Talde bezala guagosun erketak taldean egiten genitun. O txabolan, o baserean. Eta lehiatzeko orduan, ulertu behazu, holako programa batea, juten dela jendia lehiatzera.
eta ez lagunak egitea, o ez harreman hona eukitzea. Azken finean, programaren dinamika zan, bikote bakarra irabazten zuna. Eta ni esan nun, hasieratik garbi, hau irabaztean nikola. Guztien gainetik, pasata. Guztien gainetik pasata. Lege pardun eiteko. Zapalduta menditontorrera eltzia zuk irabazteko. Zure lagun bat zapaldu berri zetia menditontorrera iristeko, pentsetaja dauen gauzait tristiena. Arauen barruan. Zuk eukidozu bai, detaiak, tio, gero, programa ikusten ez, horrek. Arauen barruan. Detaiak dozuna ez, asunen proban, ez da izer, asun megauen dio, ez da izer. Euki, izan pertsona eta euki, sentimentu apur bat, ez? Zu besan dozu, eta ados nau. Gauza bat, Gontzal, momentu bat, Ibai. Bostekoa emateko aukera ematen dizuet. Emango diozu bostekoa? Eta gauza bat esan nahi dut. Gauza bat esan nahi dut eta oso garbi gara illa. Ibaik, kriston malaosteakin juntzan, baina, eta goratuko zera, eta ez dakit zergatik ez dezu esan. Esan dut nik zorion du notzula. Bai, baina, geho, gogatzen zera, gela batean, ongela pixkat horre alde batea, bazuek juten zareten momentun, eta gillo, eta etorri zinean ni gana, eta barkamena eskatu zen nian. Gogatzen zera? Ba, enaz gogoratzen, baina nik... Ba, ni Ibai horrekin gehatzen naiz. Kompetizioko Ibaiekin, programako Ibaiekin, bale, ni igual zait. Eta zezatzen igual zait, ni Ibai horrekin gehatzen. Eskua edo bostekoa esan dizuet, baina simbolikoa izango da, ze badakizue, COVID-a dela eta ukondoa... Bai, ni bostekoa mongo, baina nik ez dut ukatzen nik esan duten gauza danak, Osa, ni noien nire ideiakin klaruta, nire ideietatik ez dut atera behar... Osea, así de, claro. Gauza bat esan behar dizuet, aurrez aurrekoa, tentsioz beterikoa, baina gutxienez, bueno, errespetu bat ere sumatu dugu. Sumatu dugu, hori badakigu, Ibai, eta Gontzal. Kaletarronena zein den jakin dugu, Xabi izan da, baina bikotea osatu behar da. Zuek aukeratu duzuelako, baserritar onena. Hori jakiteko, anuntzio gutxi batzuk pasa, eta berehala gaude azken egutegian. Azken egutegian gaude, eta azken txampan gaudela, esaten dizuet. Ja, badakizue, baserritar honena zein den, maitatuena zein den, oantxe bertan jakingo dugu eta zergatik bazuek botoak eman dituzuelako. Kaletar maitatuena Xabi izan da, baina bikotea osatu behar dugu eta bikote horrek 1000 euroko saria eskuratuko du. Eta zuek botoa emateagatik ere saria izango duzue. Kaiku Boxaren irabazlea nor den argitu behar dugu oraintxe bertan, ze badakizue, bozketan parte hartu duzuen guztion artean zozketa egin dugu. Eta hemen daukat, irabazlearen izena, neska bat da, emakumea. Arantxa Ibarguren zorionak, zuretzat izango da eta Kaiku Boxa. Eskerrik asko! Parkatu? Nire ama dela. Zure ama? Zure ama? Irabazi daudela Kaiku Boxa! Ainhoa Nebukaixoren amak irabazi du! Benetan zure ama? Bai, bueno, igual ezakit, igual... Arantxa Ibargure! Bueno, igual beste Arantxa Ibarguren egongo etele. Igual Luisen arreba. Zuk ere beste Arantxa Ibarguren. Aizu, zemat Arantxa Ibarguren eta Euskal Herria, mesedez. Deidezatela, mesedez, azken egutegira. Bueno, ama baldin bada zorionak, eta bestela, zorionak ere Arantxari, Zolako gauzak gertatzen diren basarrian, Ai, ama, bueno, momentua iritsi da. Eta hemen bi pertsona ikusten ditut, biak basarritarrak. Ai, Jose. Ze? Nervioso pixkat, a ber. Nervio pixkat, Amalur. Bai, nire bai. Urduri altzabete. Bada, baina, bueno, azkenian publikoan zea izatia, horia izatia, ez da txarra ez dara, ez? Hori da, maitatua izatea. Maitatua izatea. Hori bizitzan ere gertatzen da, ez da? Maitatua izatea ona izaten da. Hala eta guztiz ere, irabazi ez duzuenok ere, ez pentsa, norbait izango duzue beti hor onduan. Maitatzen zaituena, edo zaituztena. Jakin dezagun, mesedez altza daitezela Amalur eta Jose, hor, erdira, zuen tokira. Iritsi da momentua, bikotea osatzeko. Badakizue, momentu honetan jakingo dugu zuen ustez,
baserritar onena zein den. Eta baserritar onena, baserriaren lehen edizioan, hause da. Amalur! Bigarrena ez da postu txarra, Amalur! Zoriona, Xabi gainera, etorri mesedez. Bikotea orzatu behar duzu eta. Bueno, lehenik eta behin, zuen sariaren bila, Juan, 1000 euroko saria. Baserritar eta kaletar honenak. Bueno, bigarren postuan gelditu zarete, lehiaketa honetan Amalur eta Xabi, baina publikoaren saria jaso duzue. Zerbait ezin nahi alduzue? Bai. Eskerrik asko benetan, finala ez dugu irabazi, baina niretzako ore bat da publikoa gurekin egon izana eta gukin gustoa egon izana baserrian. Eskerrik asko benetan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei! Eskerrik asko zuei! Ze ondo, ze argazki polita! Zer esango dizue? Baserritarrok, kaletarrok! Eskerrik asko zuei. Zoragarriak zaretelako. Zoragarriak zaretelako. Dena merezi duzue. Mila esker, zuentzako txalo handi bat. Eta zuei. Gauzatxo bat. Gaizki esanak mesedez parkatu eta ondo esanak gogoan hartu. Baserria, bigarren edizioa. Hortxe dau, ja dagoeneko hastear da. Baserria berriz zabalduko dugu eta zuek ikusiko duzue Laster. Ordura arte, Gabon Euskal Herria. Eskerrik asko.